esango dezu zergatik errematen den prensarroko, ez? Pues pixka bat da, gaur ikusita egunkarietan eta ze azaldu dan, eta alderdi batetikan ikusten dugu, honek jarraitu egiten dugula, guk uste dugu bukatutzat eman nahi gendu, eta baita ere nahi dugu bukatu. Nik uste dugu nahizko izbide, eta nahiko polemika, eta esan dezagun nahiko zarata sortu duen gaia izan dela. Komunikatu txiki bat egin dugu, bai euskaraz eta bai erderaz. Gure behintzat, gure asmoa ez da gasolina gehiago botatzea suari, baizik itzalduia, uste dugu nahikoa dela. Eta gaina, ezin genduken isilik geratu eta horrela utzi, ez genduen asmoaik aurre egiteko ere, baina ikusita gero gaurko notizietan zea azaldu da, eta ez hemen Euskal Herrikoan bakarrik, baizik kanpoan ere bai, uste dut behartuta geundela prentsaurreko xume hau ematea. Bat, gure haserrea azaldu nahi dugu Idiazabalen gertatutakoa koagatik. 2. Idiazabal Kirol elkartea. Klub Deportibo Elgoibar bi elkarte eredugarri gara. Eta beste ezeren gainetik, kiroltasuna eta jokabide onak sustatzen ditugun bi elkarte gara. Eta jakina, kiroltasunaren aurkako edozein jokabide gaitzesten eta salatzen dugu. Egoera honen aurrean, Idiazabal Kirol elkarteak eta Klub Deportibo Elgoibarrek orain arte esandako guztia berretsi nahi dugu. Guk esandakoa izan zen Idiazabalen gertatu zena. Partidaren ondoren egin dituen adierazpen guztiak atzera botatzeko exigitzen diogu Manuel Sarrion jaunari. 3. Klub Deportibo Elgoibarrek eta Idiazabal Kirol elkarteak ez dute utziko inor bere armarriak zikin ditzan. Honekin nahi duguna da, bukatu historia. Bilera horretan pentsatzen dugu, zerbait positibo izango dela, zetik gaur ez dakit Twitter jaso dugu asoziazioa arbitronata bat beste, lotxagarria dena, azkenan ematen due oniritzia eta labesa, ez dakit, tipo bat honutze etorri dena abenduan, eta ez dakit, sinisten diaik, eta esan dekak gu inventatzen nahi gala gozat. Azkenik, hau euskaraz esan nahi dut, Klub Deportibo Elgoibarrek etengabe lanean ari da euskara gure eguneroko jardunean egon dadin. Eta Idiazabalen gertatutakoak indartu baino ez du egiten gure hizkuntzarekiko daukagun lotura eta konpromisoa. Besterik gabe, eskerrik asko eta galderak badituzue. Es que él lo que dice es que prohibió que se le dirigieran en euskera, no que se prohibiera hablar en euskera en lo que es el partido. ¿Es eso así o no sé? Es que él fue más general. Es que ahí está yo creo el matiz. Él dice, yo prohibí que les informé de que no conocía el idioma y les pedí que no se dirigieran a mí en euskera. Euskera ez darteraz nahi. Ez da egia. Ezatik, nik honitzen garaien delegatu gurei eta honen delegatu fitxak ematen juntzen garaien esan ziren. Euskaraz hitz egitea debekatuta daukezue. Eta nik honitzen gero esplikazio eskatzea behar zergaitik izan. Eta nire gana etorri izan garaien, nik aldatu nahizu, debekatuta dago edo zuri dirigitzea dago. Ez, debekatuta dago. Nik euskaraz ez dakit insultatu ingo direta esan dira. Nik behatu nintzen. Behatu nintzen, zatek sentitu nintzen, humilatuta sentitu nintzen, oindela 40 urteko garaia etorrita. Nerekin izan zuen jarrera hori, bere jarrera zan txuloa, arroa, esan jamana. Ikusiko digo, irere noaino iriste izan, ez? Eta ordu nik hor dago agoten nire esan, gu jolastu behar dugu partidua, zer dia partidua praktikamente erabakita zean ez jolastea. Azkenean nik inposatu nuen, eta esan nuen, ez dakit erabaki zuzena okerra izan da, nik esan jolastu behar dugu zergaitik. Bestela ikusten nuen beste neurri batzuek asko okerragoak etorri behar zirela. Eta orduan esan ez, jolastu behar dugu. Komite de kompetizion dago eta horrek daka potestadia santzionatzeko edo partiduan gertatzen den gauza guztiak aztertzeko. Bi aukera daude, edo aktan agertzen dana, edo taldeak asteartea baino lehen bidaltzen dugun reklamazioak jasotzen dituenak. Gure kasuan gu bidali dugu eskutitz hori, eta gaur usten dut gaur elkartzen dira 7 erdietan, eta aztertzen dituzte aktak eta denuntzia guztiak. Orduan, gure kasuan ja bidalita dakagu, eta
aktan ez zuen esaten baina guk bidali dugu gure eskutik. Eta, claro, beak aktan ezin du ipini beraren jokaera, bere burua itotzen ari da. Guk horregatik salatu dugu, gero. Nire buruari egiten dio galdera bat, guk zer behar genduken, kristo guztio montatzeko, zer irabazten dugu honekin, noa batze, ez dakit, gero burua promozionatzen nahi bagine zerbaitetarako, ez dakit jana sartzeko, gure egiteko, ulertuko nuke, baina gure ez da hori. Guretzako marroika da, esaten da bezala. Pentsatzen dut euskarak irabazi dela bi arrazoiketik. Bat, hau etorri da euskararen arloari lotuta, gure hizkuntza bat ez digute utzi erabiltzen, berak debekatu egin zuen, eta horren aurrean gure jarrera izan da alderantzizkoa. Guk esan dugu, ez guk euskaraz egin dugu, eta zuk baldin badituzu eduki behar dituzun gauza horiek, bota partidu guztita dikandara. Nik uste dut, ez bakandu partidu jolastu, beste kronika bat egongo zan, izango zan. Eta entzun zer esaten noan, eta fuerte data. Horreixe izango zan. Idiazabal Kirol Elkartekoak, azkenean nik hartzen duen erabakia, nire izan zen erabakia. Idiazabal Kirol Elkarteko presidenteak hartu du erabakia, beran, partidu suspenditzeko, adostasun batean ipinita Idiazabal Kirol Elkartea eta Elgoibarko Klub Deportiboa, hola, irikiko zuen hola marra bat, esango zuen, lokalidad natal de Arnaldo Otegi, eta zergaitikan, motiboa izan da kolegio andaluz batetiko arbitro andaluz eduki dugula. Horrek, azkenean egiten du gauza bat, euskarak izan dugu momentu honetan hain oihartzuna handia, hain gauza handia, nik badaki komunikabideak nola diren, eta pixka bat, bine naiz mundu horretan, eta badaki zer lan, komunikabideak esango zuten, kronika egingo zuten alde euskaldea. Horregatik esaten dizut, euskara alderdi horretatik indartuta atera da. Zer, kirolan munduan azkenen gertatukoa guzaitunak, euskararen arloan. Komunikabide guztietan azaldu behar, zer izan da, oihartzuna izugarri eukidu, eta ni pentsan dut alderdi horretatik euskara ez dara zapaldua izan. Intentatu dute zapaltzea, baina ez dute lortu. Bueno, Omar, pixkat, konta eguzu orduan, zure berzioa, ze pasau zen Idiazabalen beste larun batean? Bueno, partiudanetan bezala, 45 minutu lehenu, ordu eta 45 minutu lehenu, normalin, arbitruek delegau egin itzaiteu, reglamentu pixkat esplikatzeko, mailak ezin dila prakan kolore diferente guk eman, eta normala, ohikudan txarla bat izatea arbitruk emate bena. Kasu honetan, gure delegau eguntzanin esan zioen, ezin genula euskaraz hitzein, eta gure delegau gure aldagela sartu zanen, justu ni hain itzen, ohikudan txarli ematen taldiei, eta hori, esan zigun nitzeiten hain nitzela, hori, esan zidola euskaraz ezin zala hitzein. Nik hasieran katxondeun hartu nun, egitan esango izut, ni zan nion ez daz bromean duela. No, ez, benetan hori izan duela, euskaraz ezin dezuela hitzein. Berez esan nion katxondeun nahi ez, benetan. Esan eta hasieran ez genula sinisten, ze esatezun arbitruk eta ja 3. aldiz izan zuen uste, esan genuen. Guk partido importanti gauke genula, eta zentrain behar genula partidun, eta importantziek kendu nahi izan genion, arbitruk izan zuen nahi, batiz bat, zentratzeko, ekipue konzentrauta segitzeko, eta partidua berdan bezala gertetzeko, ez? Eta pixkat hortikuntzan, ez? Eta partidua hartzen ginen, normaltasun osoz, badaki udanok Elgoibaren batzuk erderaz gehiago itebela, ni adibidez azpitearan naizen neinetiken, eta jugore azpeitearrak, askoitearrak badaude, eta besan nion, esfortzu bat imerko dugu erderaz itxeiteko, aldan ondona eta aldan normalena juteko, ez? Eta hola izen zan, ez? Saia ginen geure partetik erderaz iten, ez arriskatzen, ideazalago batzuk egile da, euskara zintxebela eta ez zala ez errepasau, baina gu gure partetik hori iti erabaki genuen, eta partiu normaltasun osoz juntzan, partiu bugauzanin kontura ginen arte, azkenin, benetan larrile zala arbitruk esan zuna, eta benetan, pentsatzen jartzeza partiu hori joka beharko litzegen edo ez. Da mutu zinean hartutako erabakiaz, ala oin gero, pasauta gero? Ez dakit, ez da hojak ez, azkenin nik ez dakit joka ez bagenu federazioak ze erabaki hartuko lituzken, edo ze erabaki ez lituzken hartuko, nik uste olago kasutan beti pasatzea, edo normalin pasatzea klube santzionauta izateala, eta puntu horiek etza eskola ematen taldiei, nik ez dakit kasu kontan ze pasa izango zen,
zati eta mutze gano ez naiz da mutzen, ez? Azkenin ingenun uste dinber genula, profesionalak izan genela, partidu jokau genula, normaltasun osoz juntzan, eta gero salau genuen, pasau zana, ez? Otzien pentsauta, uste ondoin genula. Arbitruak, gerora inditzuan deklarazioetan, debekatu baino, eskatu inzuala euskeraz berari ez itxia esan zuan, ez? Hor dago, matiz horretan diferentzia dago, eta nahet esan, hori hola izan balitz, zuk etzen nola hartuko, gero zuz jarrera hura eukizen hona. Garbi dago, nik uste nahiko garbi dago la pasagana, egoeriei batematek buelti emati nahi du, eta saiatzen nahi da buelti ematen, baina garbi dago da, honea etortzeiela arbitro erdalduna asko, eta zuk arbitru erderaz ez da gilenien euskeraz ez diozu ingo. Esan berrik ez dago, arbitru erderaz ez baldin bagi, esan berrik ez dago, behagen dirigitza gordun erderaz inberdeula. Eta hori gaina, zorionez o zoritxarrez oiku da, kategoria hautan, arbitru euskeraz ez jakitie. Eta esan deten bezala, uste hori abixau berrik ez dagoela, jakinak udala. Arbitru hortan nahi da eskusatzen, eta ni nahi zartuko arbitun deklarazioetan ez detelago nahi zartu. Ni nahi dut gure egile esan, pasadana da, arbitruek bi taldietako delegauei esan diola euskeraz hitzeite badeu gure artien, espulsauta izango gala, eta hori da egile, eta hori da azkenin guk ozen esan nahi deuna, eta ziurtaun nahi deuna, eta azpimarra nahi deuna, hori horla izan dela. Hori horla ez balitz izen, normaltasun osoz hasiko hartuko denukela, porque esati zuten bezala egunerokue da, hori, hemen dauden kapofoletan arbitruk euskeraz ez jakitie, eta esan berrik ez dago, eta behin ez dugu arazoik izan gaina alde hortatik. Zehose honik ikusten diozu polemika guzti honi, ero euskera horre eztabaida puntuan jartziak mesedein aldio, ero pizkat kontzientzia aldetik, ero ala ez? Nik uste euskerin alde zebat indeula, entzun indala behintzet euskeri urrauta izan dela, kasu honetan, eta beste aldetik bai aipan hon nuke, dudan jarri dela bi klubek esaten nahi din testigantza hau eta gu esaten nahi gana, ez? Eta horrek min emateit, porque irutz esate, akusazio grabi dila, guri esatie edo gure hitze zalantzan jartzie, talde bakoitzetik 18 jokalarik eunden, aldagelan delegauek hori transmitiu zigunin, nik usteet azken 18 jokalari beste 3-4 entrenatzaile talde bakoitzetik eta gainera presidentie hau dana kontatzeko de acuerdo jartzie surrealisti eta irreala irutzizat, ez? Nahi detena da berriz esan, gu kontatze duna dala egi bakarra, gu epaili Andaluziara izen, osea izen, normal, bere jarrera normalak izen balitz eta beak txarla bat normala izen balitz, ez zala udana pasako eta hoxe, berriz esan hoxut ez nahi ez federazioen kontra itzigen eta ez da arbitrun kontrare, porque uste gure kaltetako izango dela, nahi detena berriz azpimarra, guk esaten nahi gana dela egi bakarra.